Otzaleko ilunabar otz batean, etxera etortzeko agindua bializion. Aur besoetako bat bezala estimatzen zuela esateko, eta armur iribideko putetxe berriaren ugasaba izendatzeko. Bi hilabete geroago, Luigi Italiar sendiko neskatila batekin esposatu zen. Michaela eskalazi deitzen zen, ondoko bi urtetan edarien kontrabandoan jardun zuen, eta beste hiru putetxe zabaldu zituen James Kolosimoren babespean. Honek, sarritan gonbidatzen zuen afari eta dantzaldi hotz handikoetara. Gazteura zen galdetzen ziotenean, etxeko bat zela, erantzun noi zuen Jim handiak. Eta bere bizkartzainen arteko aukeratu zuen Laster Laster Luigi Azkarra, Armekin Abila eta Izatez Leiala zelako. Ogeta iru urte zituen erako, hortakotz, Luigi Anselmi aski aberatza zen, gurasoak eta nahi arrebak guabesten zituen, eta emazteak bikiak erritu zizkion. Ezen handizalea, segokion zuertearekin konforme zebilen, baina berak egoera baretzea eta irautea nahi zukeen unean, gizartea dardaraka hasi zen. Txikaoko hormakoro makoro odolez eta negarrez bustitzen zirela. Bizitza den bidaiaren erdian, aurtzaroko miseriari segokion eldutasun aroko fortuna kompensazioa iritsi beharrean, urteetako eta umetako ikara jarraiarazten zuen gatazka gotorra edatu zen Ameriketako hirietan gizartea, hau sokei amore ematen ez dien saldieroa bezalakoa delako.